Lehorreko animaliarik handienak dira elefanteak. Afrikako elefanteak 6 metro luze, 3 metro altu eta 6 tona inguru ditu. Horregatik, ez zara harrituko esaten badizut kumaldirik luzeena duen ugaztuna dela. 22 hilabete inguru, ia 2 urte. Galder naiz, hau gure Arbaso alda eta gaur ikasiko dugu birusei esker geratzen garela haurdun. Gizakion ordunaldia 10 hilabete inguru irauten dituen prozesua da. Bai, ez dira 9 hilabete, 40 aste dira. Azkenilekoa erreferentziatzat hartuta. Beste animalien kasuan, kumaldi deitzen dugu eta animaliaren tamainaren, erditzen dituen kume kopuruaren, zein horiek jaiotzerakoan duten garapenaren arabera, motzagoa edo luzeagoa izan daiteke. Atzera bidaiari ekin genionean, gero eta urrunagoko lehengusuak batuko zitzaizkigula esan nizuen, eta gaur azken 2 taldeak batera batuko zaizkigu. Ez baitakigu ondo zein den horien ordena. Alde batetik, Xenartra izenekoa dago. Amerikan bizi diren armadilloak, nagiak eta hartz inurrijaleak. Beste aldean, Afroteria izenekoa dago. Besteak beste, elefanteak, manatiak, urde inurrijalea edo tenreka biltzen dituen taldea. Oraindik ez dugu oso ondo ulertzen zein den 2 talde horien eta gurearen artean dagoen harremana, ezta noiz berezi ziren ere. Azken ikerketek diote orain dela 105 eta 120 milioi urte artean gertatu zela. Gogoan duzue orain dela 2 atal nola aipatu genituen Gondwana eta Laurasia kontinenteak? Bada, gaur aurkezten ditugun talde horiek Gondwana zeneko kontinentean evoluzionatu zuten. Hegoaldekoan. Orain arte egindako beste bideo guztiak iparraldean evoluzionatu ginenoi buruzkoak izan dira. Laurasiakoak. Bada, bien artean, iparraldeko zein hegoaldeko, plazentalia taldea osatzen dugu. Hau da, plazenta edo karena dugunak. Ez gara plazenta garatzen dugun animalia bakarrak hala ere. Hurrengo atalean ikusiko ditugun martsupialek karena txikiak eta ez iraunkorrak dituzte. Eta badira ere karena bidez kumeak jaio horretik elikatzen dituzten arrain, igel eta narrastiak. Karenaz gain, beste ezaugarri batzuk ditugu karena du guztiok. Batetik, irekiera zabala pelbisean. Erditzea laguntzen duena. Horretaz gain, burmuineko 2 hemisferioak bereizen dituen gorputz kailukara. Gainera, maleoloa deitzen den egitura hanka eta oina elkartzen diren lekuan. Eta nabarmena den bat, kloakarik eza. Elefanteek zein gizakiek, txakurrek zein nagiek, pixa eta kaka egiteko, zuloak bereizita ditugu. Eta hemen kasuan, alua ere bi horietatik bereizita dago. Animalia gehienak arrautzen bidez ugatzen dira. Hau da, obiparoak dira. Obiparoak diren animaliek ernaldutako arrautzak erruten dituzte. Eta bertan utzi ditzakete, edo denbora batez zaindu, kumek oskola edo mintza apurtu eta ateratzen diren arte. Pentsa, oilo batek jartzen duen arrautzan. Kumeak, elikatzeko, gorringoan dauden proteinak eta lipidoak beharko ditu. Eta baita zuringoan dagoen ura eta proteinak ere. Txita gorringoari lotuta sortuko da eta zainen moduko sare bat osatuko du bertan dagoen guztia zurgatu eta bere gorputza sortu ahal izateko. Baina karenadunek euren kumeak zuzenean erditzen dituzte eta elikatzeko prozesu hori guztia emearen umetokiaren barruan gertatzen da. Prozesua bere horretan nahiko konplexua da. Konplexuegia bideo bakar batean laburbiltzeko. Baina zaila gaitezke. Obulua edo arrautza arnatzen denean, zelula zatiketa hasiko da. Lehenengo zatiketa hurrengo egunean gertatu ohi da, eta hortik aurrera 10 edo 12 orduro beste zatiketa bat gertatuko da. 32 zelulako bolatxo bat denean, zerbait berezia gertatuko da. Kanpoko zelulen eta barrukoen mota bereiziko dira. Kanpoko zelulek trofoblasto deitutako egitura bat sortuko dute, eta barnekoek etorkizunean animalia izango dena osatuko dute. Kanpo zelulek seinale kimikoak bidaliko dituzte une horretan. Amari esanez, bere umetokia pres jartzeko. Umetokira lotzeko asmoa duelako. Gizakiengan 4. astearen inguruan gertatuko dela. Kanpoko zelula horiek plazenta osatuko dute. Barnekoek umekia sortzen duten bitartea. Hau da, akaso, bitxien egiten zaiguna. Plazenta ez da amaren organo bat, umekiarena da. Bestela esan da, plazentaren DNA ez da amarena. Umekiarena da. Eta horrek arazo batzuk sortzen ditu. Plazentaren papera umekia elikatzea da. Arrautzan, gorringoak egiten duenaren antzera. Baina elikagaiak amaren odoletik hartuko ditu eta soberakinak ere amaren odolera iritsi behar dira. Gure gorputzaren joera normalena, gurea ez den beste DNA bat topatuz gero, eraso egitea da. Gorputzak zerbait arrotza dela ulertzen duelako, baina kasu honetan, amaren globulo zuriek, immunitatea ematen dutenek,
Ez dute erasotzen umekia, beste DNA bat izan da ere. Nola da hori posible? Horren arduraduna, plazentaren geruzetako bat da. Izen oso luzekoa. Sintzitiotropoblastoak. Globulo zuriek zelulen arteko arraikadak erabilditzakete kanpokoak diren gauzei erasotzeko. Baina sintzitiotropoblastoak ez dio uzten hori egiten. Zelula handi bakar baten gisa funtzionatzen duelako. Berez, zelula ugariren fusio sortutako geruza bat da, ia plastiko baten modukoa. Elikagaien trukea baimentzen du, baina ez globulo zuriena. Orain artekoak harritu bazaitu, itxoin. Harrigarriagoa baita. Gizakiongan eta gertuko primate batzuetan, sintzitina deitutako proteina batek sortzen du egitura hori. Zientzialariek sintzitina proteinaren jatorria ikertu zutenean, zerbait bitxia aurkitu zuten. Gure kode genetikoaren barruan guzti txertatuta zegoen, virus baten ondorioa zela. Zehazkiago, erretrobirus baten ardura, IESA sortzen dutenen familiakoa. Virus horiek gure globulo zuriak erasotzeko sistemak dituzte, eta badirudi euren laguntzari esker gera gaitezkela ordun, plazenta sortzeko sistema horri esker. Harrigarria, geneak aztertu direnean oraindik harrigarriagoa den zerbait aurkitu dute zientzialariek. Kutsatze hori behin baino gehiagotan gertatu da erretrobirus desberdinekin. Orain 20 urtera arte pentsatzen genuen eboluzioa mutazio eta hautespenaren batura zela. Baina azken hamarkadan zientzialari batzuek, adibidez Frank Ryanek, biroluzio izena jarri diote birusei esker sortutako berrikuntza evolutibo horiei. Oraindik ez ditugu ondo ulertzen, baina badirudi elefanteon eta gizakion arbaso komunak birus horiei esker lortu zuela haurdun geratzea. Gure ugaztun taldearen ezaugarri nabarmena. Hau gure arbasoa da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!